ziren, aske ziren. Langile ziren, darro zeuden. Ozeano zabal batean hasi dira ikertzen gure hurrengo bi gonbidatuak. Memoria historikoan adituak eta arituak dira, baina batez ere pasioz begiratzen diete gure iraganei. Iragana bakarra ere ez delako. Iraganak adar asko ditu eta basoak ez ditu denak erakusten. Eurak aletzen dihardute. Bilatu, aztertu eta argitara ematen. Hasi zenian. Aste gutxi dira Gipuzkoako Foru Aldundian ekimen memorialista zabal bat aurkeztu zutela. 1936an gurera iritsitako 100 voluntario internazionalista baina gehiagoren ikerketa. Liburu handuko dute ikerketaren ondorio eta ikaspenekin, baina esan da bezala, prozesu zabal baten egitasmo zehatzagoak aletzen hasiak dira. Bitartekoak urriak ziren. Fasismoaren aurka borrokatzeko etorri ziren gerraren lehen egunetan gurera eta gaia euskaldun gehienontzat erabate ezaguna da. Ikerketak beraz ezagutza nahi du ekarri argitara eta herritarren entzule zareten hoien laguntza ere behar dute, azalduko du aurrerako. Aitzola Arroyo historialaria eta Aitor Azurki kazetaria gurean ditugu entzun dituzen bezala, baina berriz ere ongitorria emango digu. Ongitorri bigarren kafera. Kaixo, eskerrik asko. Bueno, lehenik eta baina aipatu dute, hemen ez dakit, itxaso zabal bat, ikerketa zabalago bat, eta horren barruan aletzen hasi zareten zatiak. Ez dakit, argitara ematen hasi zareten informazionekin sentsazioa baduzuen ere, itxaso zabal hori pixkat infinituare badela, ez? Memoria historikoaren gai honek etengabe emango lukela ikerketak zabaltzen jarraitzeko, eta pixkat bertigo horretan zabiltzaten, pixkanaka, ez? Adarrak erakusten, ez? Bai, bertigo horrek gustuare ematen du hortaz, maite dut, laket dut hortan ere zer daiteke, ez? Pixka bat ikertzea eta, bueno, pixka bat aritzea artxiboetan bilatzen, begiratzen, ariei tiraka, bide berriak urratzen. Luzea da, zabala da, itxaso ozeano handiak dira, baina zoragarria dira bertan arraun egitea, edo igeri egitea. Aitzola, arnaz pixka bat ematen du ere ez, hastea, lehen ale horiek erakusten joatea, gizarteratzea, eta eraberean esaten nuen bezala pixket gizartearen laguntza hori ere eskatzean, ikerlaria bere ilunetik argitara ateratzea, ez? Bai, bestela oso frustrante izango litzake azken finean guk gure esparru lanean edo ikerketa garatzen dugunean, ikerketa horrek fruituak edo emaitzak ez baldin badut ematen ere, guretzat ere gogorra izaten da, eta behintzat kasu honetan ere, beste behin badaukagu ez, itxaropen bide berri bat ireki zegula, ahanzturatik berreskuratu nahi ditugun historio, pertsona eta historia gertakari guzti horiek, ez? 100 gora historia, baina esan da bezala bakoitza bere historiarekin, historio ezberdinak, anitzak, amankomunean borroka antifasista. Baina atzean nahi adina daska, ez? Bai, hori da. Bakoitza bere izena biztena zuen, bere ibilbidea, bere familia, bere lagunak, eta hori guztiari gara pixkana ateratzen, aletzen nolabait esatearren, ez? 100 gora, 120, 130, 100 gora izena bizen ditugu da bilduta, inkluso euren ibilbideak ere bai nola etorri ziren gurera, abuztuaren 8, 10, 12 etorriko ziren lehengoak, nola etorri ziren taldeka, ez? Orain arte pentsatzen zelako, orain arte historiografiak kalkulatzen zuen 60, 80 bat zeudela, baina bazirudien bakan batzu zirela, nola baita esatearren bakarrik etorri zirela, antolakuntzari gabe, ideologia zehatzi gabe, edo nahi zehatzi gabe, ezta? Etorri zirela abentura zale gisa, eta ez demostratzen nahi da, ikerketa honek ere, nola olako persona hauek antolatuta zeuden, eta etortzen ziren oso argi zeukaten gauza batera, fasismoen aurka borrokatzera, demokraziaren alde, eta askatasunen alde. Eta Itzol, hor argi geratzen da, alerta bat ere bazegoela, 1926ko abuztua aipatu da Aitorrek, nolabait internazionalismoa ari zen, nazioartera begira zegokion bezala, eta prest segituan borrokarako. Bai, noski, Europan ja fasismoaren gorakadako 30. hamarkadan ja goia jotzen ari zen, eta ona etorri ziren horiek bazekiten hemen mundu gerratearen aurrekari beti aipatzen da, ez? Campo de pruebas bat izango balitz bezala, eta beraiek ere borroka honen parte izan nahi zutela, pixkat fasismoa gelditu, bazekitelako gero, Europan onelako beste adibideak
gerta litezkela, eta hala gertatu zen. Gainera, gutunetan inkluso, beraiek aipatzen dute, Abraham Gostinsi, gero aipatuko dugun batek ondo esaten du, ez dutela begirale soilak izan nahi, bertara etorri nahi zutela, ona etorri nahi zutela, borrokatzera eta esku hartzera, ez? Horria demostratzen nahi dira motibo bat, xede bat edo zio bat, ez nola besatarren. Bizitza anitzak atzean, jatorriare anitza zen, nondik iristen ziren bereziki edo? Guk identifikatuta dauzkagunak, Frantzia, Belgika, Aitor bestelazu gero buelta eman, Frantzia, Belgika, Italia, Suitza, Polonia, Alemania, Austria, Kanada ere bai, baten bat, solte, bai. Eta... Bai, horiek izan, dozen erdi bat gutxi gora bera, alegia anitza, bai. Beraz, baziren. Eta histori horietan batzuk bereziki atentzio eman dute. Gaur pegilekuna lankideak, amarretako lekuko pasatze horretan, eta izo inigo, galdetu aitzole eta itorri Ester Ziberberren inguruan, estutxaren inguruan. Bai, estutxarena zoragarria da, izugarrizko. Guretzat izan da pixka bat, abia puntua, ez nola besaterren, emakume bakarra momentuz dokumentatuta, ona etorritakoa, gurera etorritako Euskal Herrira borrokara, voluntario gisa atzerritarra, bera judutarra zan, komunista eta poloniarra. 20 urte gutxirekin, medikuntza ikasten ari zela Belgikan, estatu kolpea ematen dute faxistek Espainian, eta berak, behatz altxatzen du. Hala esaten du baina bere testigantzetan bere semeak eskatu zion amari hil baino lehenago, semea da George Weissan, liburua bidazteko eskatu zion amari hil baino lehenago idatze zala, testu batzuk orduan dakigu lehenengo pertsonan bere amak esplikatuta nola izan zen ibilbide guztia, ez, eta gurean zoragarria da Euskadin daukan ibilbide borrokalaria. Zoragarria, impactantea eta oso deigarria. Emakume bakarra momentuz, dakigula, akaso baten bat gehiago egongo zen, baina momentuz dokumentatuta lehenengo egunetik, abuztutik bertatik nola etorri zen, nola metraiadore bat heldu behar izan zuen, bera mediku bezala etorri zen, oso deigarria da bizitza salbatzea etorri zala, bere kidea dizkide batekin, Abraham Gostinskirekin, baita judutarra, baita 20 piko urte zituen, komunista ere bai, eta bien arteko ibilbide zoragarri hori oso potentea da gurean bukatu zuen, emakumeak Durangoko bonbardaketaren lekuko izan zen, bertan egon ziren fusilamenduak ere ikusi zituen eta kontatzen du lehenengo persona nolakoa izan zen kontu hori, esaten du ere bai, orain badakit zer den gerla, ezta, fusilamenduak ikusi ondoren, Legution Araban zegoela ere zauritzen dute Bilarrealgo bataia ospetsuan Eusko Jaurlaritzak harrapatu nahi zula berriz ere Gasteiz, eta bertan erizain zela, gudari bat hartatzen nahi zela beso batean zauritu zuten, eta egunkari batean ere atera zen zauritu emakumea, izugarria. Eta bukatzen du Bilbon, Mujeres izeneko aldizkari antifascista eta feminista batean korresponsal, erreportari atera kontuak, izugarria. Ibilbidea ja bakarrik gurean, zoragarria da. Eta orain dokumental bat egiten ari gara, horren inguruan, batez ere gurean, gero ja erresistentzian ere aritu zen nazien aurka, bukatu zuen konzentrazio esparru batean, esterminio zelai baten ere, izugarria, baina guk gurean orain zentratuta dokumental batean ari gara, are audiovisual produktoreekin eta jotake, baina ekimena zabala da. Bai, ekimena oso da zabala. Horrelako kasuetan aitzole, Ester Ziberberg estutxaren inguruan ari gara, euren iraganetan zertzegoen, pentsatzen dut, ikerketa hori egingo zenutela ere, ez? Ona iritsi dira, baina aurretik zertzegoen, ze militantziatan zegoen jende hori, nola zegoen saretuta, nola lortzen da eunda luze pertsona, batean ez, hain erreakzio azkarrean Euskal Herria iristea borrokatzera. Kasu hauetan, gehienak edo behintzat identifikatuta dauzkagunak internazional komunistaren barnean kokatzen ziren, Estera Ziberberg, Gostinski eta Belgikako taldeak bertan baseuden, Belgikako alderdi, langileriaren alderdi barru horretan, eta beraiek basekiten, beraiek klandestinitate gora zertzen, armak egitza zertzen, propaganda, agitazio eta propaganda hori guztia zertzen, baina denak kaldo de kultibo hortan arituak ziren, izan Belgikan beste batzuk Alemanian Alemania naziak indarrean zeuden. Italian zer esanik ez, Mussolinirekin, dana bai. Gehintxuenak erbestean, ez? Asko erbestean zeuden personan prestuak ziren. Beste batzuk ez, baina bazutela pixkat kompromesu edo militantzia antifascista klandestino horietatik, eta beste hainbat ere ez dugun aipatu ere, lehenengo gerrate mundialean ere borroketan arituak, nagusiki frantziar jatorrikoak, baina badaude ere hori aurretiko
esperientzia militar hori ere bazutenak. Alegia, jende prestua zen eta bazekiten zertara zetozen. Konparatuta, hori niri borrokalari gudari bizar batek esaten zidan, Mateo Balbuena esaten zidan, voluntade edo energia edo gogo eta disiplina handiagoa zutela. Atzerritar hauek konparatuta hemengoekin, ezta? Ja, prestuak eta beste ibilbide borrokalari bat zeukaterako. Errex uztartu ziren, euren indarrak, euren erresistentzia hori eta bertan zegoena, akaso jakituria gutxiagoko erresistentzia hura? Bueno, normalean egia da, atzerri edo nazioarteko internazionalista hauek, beraien bataioi edo komando txikietan antolatzen zirela, gero egia da aurrerago, adibidez, bataion perezagua batean ere nahastu egin ziren, Eusko Gudarostearen barruan ere, bazegon Europa bataioi motorizatua, Europa nomenklatura jarri zioten, bertan segolako internazionalistaen sare edo egun gehiena, eta lagino horren lehengo asteetan behintzat Gipuzkoari dagokionez modu autonomoan edo behintzat beraiek beraien antolakuntzaren kabuz funtzionatzen zuten, gero egia da ja urritik aurrera eta ja Eusko Gudarostearen sortzearekin eta bataioi horietan batzen edo multzokatzen zituztela, orduan lehengo asteetan ustartze hori ez da horre normala, adibidez, Irungo frontean Irungo frontean denak nahiko modu antolatuan zeuden nastuak, batzuk puntxan, beste batzuk erlaitzen, eta hor ematen da heterogeneitate hori, baina gero ja urritik aurrera ja Eusko Gudarostea sortzearekin hor ja dena unifikatzen da, ez? Aitor, aipatu duzu, aste hauetan, ikerketa honek, ikerketa hildo berriak ere zabalditzakela horregatik aipatzen nuen lehen, ez? Infinitoa edo amaiezin izan daiteken ikerketa batean ari garela. Kasu honetan, ari gara, 36an iritsi ziren, voluntario internazionalista hoien inguruan, 36an iritsi ziren, historia asko atzetik eta historia hoitako batzuk aletuko ditugu, baina nolabait ikerketa kontestu zabala hori zein da, nondik abiatuta, iritsi zarete zehaztasun hauetara edo. Bai, gogoan dut, oain dela urte asko, 2015an nola Miguel Usabiak atera zuen Flores de la República izenekoa, eta bertan ja aipatzen ditu hainbat internazionalista, bertan ja zantzu batzuk ematen dizkigu, eta horrekin piztu zitzaigun nola esatearen bide berri bat, ez da? Internazionalista gura jende atzerritarra, zer da, antolatuta gainera, oso ideologia zehaz batzuekin, gogo nahi batzuekin, eta ari tiraka ondoren, Aitzurek eta biok erakuseta bat antolatu genuen Gipuzkoako Foru Aldundiarekin 2019an okerezpa naiz, eta Salamankan ari ginela ikertzen, ikerketan bertan bidera ateratzen itzaizkigun izen gehiago, atzerritaren izen gehiago,